Zer da netiketa? Interneteko komunikazioan zaindu beharreko portaera arauak dira. Arau hauek betetzen elkarbizitza bermatuko dugu. Pantailaren beste aldean pertsonak daude. Baimena eskatu posta zerrenda edo WhatsAppean sartzeko. Zuk guztia baino jende gehiagok ez du nahi zerrendetan egon. Berdin jokatu argazki eta bideokin, baimen askatu behar da norbait etiketatzeko. Pertsonen borondatea respetatu eta aztarna digitala zaindu behar dugu. Sare sozialetako lagun eskarei ez ikusiarena egin ahal duzu. Horrela, mine egin nahi dizun pertsonak ez duzu informazio horik eskuratuko. Ez idatzi letra larriz, honela idaztea ez dago ondo ikusia interneten, garrasika zabiltzala adierazten baidu. Emotikonoak erabili zeure adierazpenak aberasteko eta zelan sentitzen zaren argitzeko. Horrela, gaizki ulertuak saihestuko dituzu. Ez iraindu inor sarean, eta are gutxiago ez eskutatu anonimatuen beste inor iraintzeko. Posta elektronikoan eskutatuta aldekideen helbideak. Hauek babesteko BCC erabili. Pertsonalizatu mezua. Inoiz lagun bati bidaltzen badiozu mezu bat, zaborutza, baina zuri gustatu zaizuna ondo legoka adieraztea. Faltzukeriak eta hortik zehar dabiltzan gezurrak ez sinetsi eta ez zabaldu.